Batera, musika gileak ere izango ditugu, musika joko dutenak, perkusio adibidez, Josemari Garmendiak joko du. Bibolina Pedro Miguel Osinagak. Trompeta Miguel Alonsok. Biolantxeloa Sergio Zapirainek. Akordeoiari soinua gaterako dizkio Iñaki Alberdik. Klarinete lanetan Mariano Andres arituko da. Pianoan artista izango dugu Pedro Jose Rodriguez. Flautan berriz Marta Kotxo. Aizu, eta tromboia Carlos Escuderoren esku izango da. 27 koru esan bezala, 9 musikagile eta guztiak ere sinfonia mitikoa eskainiko digute. Zuzendari lanetan Jose Juan Barkatu, bai Juan Jose Mena, Juan Jose Juan ez baizik eta Juan Jose Mena izango dugu. Eta ipuinak kontatuz, kontalari lanetan Andoni Aleman, beraz, agurtu ditzagun bai Andoni Aleman eta bai kantatau zuzenduko duen Juanjo Mena. Eta honen bestez, jaun andreok, 27 abesbatz hauek eskainiko digute Juanjo Menaren zuzendaritzapean, sinfonia mitikoa. Mesede bat eskatu berri zugu antolatzaileen izenean, mesedez, guztia bukatzezten bitartean, txalorik ez. Bukaeran joko ditugu, jo beharreko guztiak, konforme?
Lekeitiotik Markina bitartean, bada Okabixo izeneko leku bat. Han arkitzen da, Laminen bizilekua omen den koba bat. Diotenez, koba horren aurretik edo ataritik, inor ezitekeen igaro gaueko 12etatik goizeko ordubiak arte. Gau batez, lagunarteko apustu bat zalata, gizon bat kobaren aurretik pasa zen. Lamin bat, bapatean azaldu eta heldu zion gizonari. Gero, koba barruan sartu zuen han jateko asmoz. Larrialdi hartan, linioaren nekea kontatu arte itxoin zezala eskatu zion gizonak Laminari. Laminak baiet esan zion. Hasi zen gizona linioaren nekea kontatzen geldi-geldi era honetan.